Egun baten edo bestian, herri danetan, lokeixenetan egoten da azoka astero, ez da, Arrasaten, ostialia, gaur ostiala, eta egun seinala horretako bada, azoka eguna Arrasaten, eta onazitor gara ikustean, zer dauen, jentia da bien, ez da bien, ze genero dauen, udazkena badatorren, ez datorren, pile bat horren inguruan ikusi ingu, eta pregunta hobe ingu, eta bai, ikusteak bakarrik ikusi bai ondok udazkenelako asko ja ez da falta, laizte sartuko gara udazkenian, eta ja haueneko, udazkeneko produktuak dianak ez da, hain estimauak dian onguak adibidez, hemen dauz, Eta gero jentia baitea erosketak iten ikusten duzu gaina karguak ez da, geixenak karru egin etorten dira, gero pixua etxea samurrau eruan dexen, ikusten duzu onguak hemen dituzte salgai, urrape bai, urrape asko, aurten gaina urtia eida, eta zagar urtia bebai, kalabazak ikusten ditugu, arrautzak ekarri ditu ona, etxeko txorixua bebaitea, horrez da, enbazauta, bakoitzak berak txien dakonetik, hona merkaturak hartzen dago, herritarrei eskaintzeko, ez da? Hemen salgai jartzen ditu bere produktuak, eta ikusten duzu, hemen batian erosketak ite, jentia bebaitea han, bil jentia, amardarratxak inguruan dia hoi, eta beste asko lehen hau etorreko zian, azokara jentia goiz mobiten delako, baina gu bontxe, berandu kaltarrak, berandu xamarkaxo egunon. Zuepe hementxe, goizian goizetik. Bai. Zu adibidez, Marion, gaztarekin. Bai, adi gazta da, jazabalkoa, bai. Ezberdinak ekarri dituzu, ero danak dira berdinak? Danak berdinak, bai. Eta etorri da jendea erostera, eta bai. Bai, eta gero, nola da, de temporada, ardiez nia bai, baina orain ez dau. Bai. Oinez da garaixa, ez da? Ez, hori da. Eta gaztazalea da, Arrasateko jendea, gustatzen zaio gazta? Bai, asko, bai. Etorten da, eta zera, normalian erdia, laurdena, osoa, eradan? Asko erdi eta laurden, bai. Osoa baino erosoagoa da gero igual etxean jaten? Bai, astero, orduan... Batzuk, bezero batzuk, astero tortzen dira? Hori da, orduan aztekoa, ez dakit nola. Azteko errazioa eta mainegi hartuta dituzu. Hori da. Eta zuek, astero elkarte zarata hemen? Bai, asunekin, bai. Batzutan gainera saltzen bakarrik kontu kontat behar, basarrixe bagitu bakarrik egote zara da, txakurrek ez duzko erantzuten, ez dakin da, bai. Zorioneku, eskuera zein jutzu dana, Frantzia, eta zea beraztasune hartu bidauen behorrek, Hori da, azoka topaleku bada, ez da, saltzeko gune bat bai, baina, elkarrekin egoteko eta bezeroak, baina, zonoskoia bezero asko lagunak izango dituzu, ez? Bai, lagunek, esaunek eta agradeziuteko gaina, etorten dan jenti erostera, hori importantie da, bai. Ze bezeruk espagauko alperrigaz, bai. Batzutan gaina jakingo duzu gaina zer gura dauen, ez da? Eskatu horretik, ja, badakitzu ze gazta laurdena edo ordia nahi duen horrek. Bai. Bueno, zuzabitz, bi postua zeiketan dituzu asun? Aspaldik urtietan, zera, hemen autzoko bateko goixentien dau, da ni normalin beti berduria zibili izenaz. Baina, karo, asko enten dau eta esate usten nik ezin dauz etorri. Eta maizu zeuk eskuba botak ustez, botak ustak izona, bata bestia ingo jo. Da ja urti daroiet, bai. Beruak ekarten duz eta ni saldu eta holan jiretan gare, bai. Ixabe izango da, jaki fijo horretako bat, ez da, azokan saltzen da? Bai, horbe ja bezero fijue dau, eta bai. Batzuk luzia gureko daue, beste batzuk haundixaua? Batzapotolue, bestie luzie, beste txikixaua, opilepe oten die, eta bai, onja. Gentia zain dozu, gure gozu atendiu, bestela... Jende atendiken da bilartian, Marion, gaur ze itxura dauka gaurko azoka? Ondo, gaur bai, hobeto, ja. Bai. Orain uda pasada, agian jende asko orain barazkiak eta erosten, ja beste modu bateko baskariak eta jatordu. Normaltasuna, bai. Eskertzen da normaltasuna? Bai, igual hobeto, bai. Zuk zeuk aprobetxatzen duzu gero, beste posto batzutara joan eta erosketak egin? Bai, ni dana hemen, eta Arrasaten, bai, denda txikiak, eta bai. Bertako produktuak erosten dituzu? Ostiralean, erosketak. Erosketa eguna da, ostia. Salmenta eta erosketa, bai. Biak batera egiten duzu. Hori da. Ez da txarra, gaina toki berean, kanpora urten gabe. Bai, hori da. Eta hasi zela ja, ez dakit ongoak ikusi ditugu adibidez, probatu dituzu edo... Ez, orainik ez.
Hasieran prezioa ere eukiten dute garestiagoa. Bai, igual bai. Udazken aurrera joan alaz, bueno, gero ikusi behar, aber... Bai. A ber, Gaurkoak ja eginda dituzu erosketak, ero oraindik egiteke? gero. Bai, ja... Egin dituzu. Bai. Bueno, gu etorri gara 10 inguruan edo, baina hemen jendea zehorrutan etortzen da. Igual 8etan, bai. Eta zuek? Ni 8etan. Igual Mariasun lehengo, eskat, baina bai, 8etan, bai. Eta astean zehar ere izaten duzu harremana telefono oso WhatsAppez edo ez ostialetan hemen? Bai. Kosita? Zuzenian. Bai. Ba, bueno, ikusten dugu hor lanean ari dela Mariasun, ez da, bentzet hona torrezkero, lan egitea eharra izango da. Bai. Dauka bere bezerroak, eta... Bai. Ba, hemen ikusten ditugu. Mariasun zer, pikuak eskatu gotzuen? Ontxe piku epai sasoien, sasoiko gauzien. Sasoien sasoikoa janbia da, hori da. Janbia bakotxak aldau. Ja hemen ja ondarrak ikusten ditugu, Osea, goizian etorri da jentia perdoan eskatu dugu. Normalien ondarrera, geraketan die, apurtxo bat ondatute be, bai. Gero euri asko... Hore gure gozatea estimaua diala pikuak eta jentiek eruan txula. Oine, dontzuzko azukerra dala, eta ez dela tontoka isia da jauken egueri. Ba, horren beste. Baten esan, beste, gainau, azuker naturala da, baina oin, azukerra dauki, eta txaxena, paneska. Zei zen bidan hau. Ola, xen horri bestio ez da. Hori da, batu eta listo. Bai. Gero arte, aber oinen beste bezkien, urrak igual, aurten ura asko da baxun, zer? Asko. Horreia gorreta dituzu. Arrautza da, gero beste generu gure izaten da. Kalabazina? Purerako, oina zer, uda hostian, azibia da garbi jate? Berdin da, bai. Garbi jateko purian eta oso ondo, bueno, basegi lanian asun, bale? Gero arte, agur, eskerrik asko.